Euskara baztertuta zegoan, eskolatik, ikastegi guztietatik, euskaraz eskolatzea. Ez euskalduntzea, ez euskaldunak ziren, eskolatzea. Lehenengo ikastaroa horrentzako izan zen. Utzune bat betetako, da beste herrien parekoak izateko, ze beste herrietan eskolatuak ziren. Baina gu ez gengo esan eskolatuta geure hizkuntza. Derioko ikastaroak urratu eban bide bat beste inork urratu ez ebana. Ate bat izan zen, hizkuntza eta literaturaren mundura bideratu ninduana, eta ordutik aurrera bihotza dundunka, ipini eustana. Bihotzak dundunka eta pentsamenduak dinbili danbalan. Azken finean, arbola baten horri berriek sustraiei zordiete euren berdetasuna. Irakaskuntzan, konpromisoan eta gizartearen behar izanetan ditu ikastegiak bere sustraiak. Eta horiek elikatzen dituen lurra, euskara da, izan da eta izango da. Eta hizkuntza lanbide, ardatz, ametslez hartu nahi zuten haientzat, bidea esiz beterik zegoen. Baina kultura bizirik dagoenez gero, bere garapenari egokituz bizi da, Labairu. Gaspar Martínez lehen zuzendariak argi zeukan hori, eta Ander Manterola haren hurrengoak ere bai. Etorkizuna bermatu euskarari behar zuen tornuia emanez. Euskarak igon egin du prestigioa. Hau da, ez prestigioa handia, behar da bestekoa, normala, beste hizkuntzan parekoa, ez dugu behar gehiago. Gizarte barriari, erantzun barri bat, jente barri batek eman barriala. Eta jente barria dira gazteak. Eta gazteaiek, euren euskara ikastera joan ziren gazteaiek guztiek egin zuten Labairu. Orduan, uste dut egundaren ordurik gehienak lanean pasatzen genitula. Ezienak bape astunak eitzen, tarteka abestu egiten gendualako. Hori izan ikastaroak eukan motivazioetako bat, ezta? Esperientzia exigente bat zala. Arratzaleak pixkatik hasi eta gero ja iluntzean gabaz eta esan dezagun oso mente hona egoten zala. Ikasleek lan asko egin behar zuten. Zelaian, jesarri eta gitarra kantuan egoten ginean, igual goizeko hiruetan, askotan joaten ginean eskolara, goizeko eskolara, gabeko intza uleetan genduala. Jendeari lan asko egiten arazten zitzaion. Lagunak egiteko lekurik eta momenturik, onena. Dukat, aizteko orduan ikasitakoak oinarri horrek eta batez ere egin itxun lagun bikainak. Neska eta mutil ezagutu, hainbat tokitakoak, etxetik kanpora lo egin, ikasi gozatuz. Euskalgintzak asko zor diola Labairuri. Labairu kapaz izan zen momentu jakin batean jende asko biltzeko bere ingurura eta jende asko erakartzeko euskalduntzearen eta alfabetatzearen arlora Bizkaian. Arro sentiru nintzen nire euskalkiaz, arro sentiru nintzen horretaz. Eskola haiek emateko prestakuntza lan handia egin behar zen. Arbela, ahotsa, pazientzia eta proiektu komun batean parte hartzeko ilusioa. Euskaraz alfabetatze hori uste dut zentzu positibo, konotazio positiboak zituela, hemen ondo bazatzeko aukera ere bazegoen. Sortzaileaien militantziak errotu zuen ikastegia. Erakundearen oinarria eta sostengua izanez gainera, gizarte eragile bihurtu ziren. Euskaltzaletasunak eraginda, batzuk, eurak euskaldun izan barik ere, aurrera atera zuten proiektu hau.
eta beste hainbat proiektu abian jartzeko adorea izan zuten gainera, lehenengo ikastolak esaterako. Lehen hazia erein zuten gizon eta emakume haiei esker, ikastegiak 40 langile ditu orain, 300 laguntzaile eta 3 egoitza. Labairuren helburua gazteak gizarterako prestatzea izan da, edozein arlotan jarduteko gai bihurtzea, euskaratik eta euskaraz. Labairutik pasatu zen ehunka pertsona, gero irakasle edo mediku edo bokatu edo etxeko lanetan murgildu izan dana. Gaur egun Euskal Gaien Institutoko zuzendaria naiz unibertsitatean. Denbora guztian hau naiz euskararen inguruan, irakasle edo honetan, bestean, gaur egun ere itzultzaile. Eskolak ematen ari nintzela tokatu zitzaidan ikasle bezala Andres Urrutia, gaur egun Euskaltzindiko presidentea dana. Ausarta eta pixka bat txoroa ere bai, zergaitik ez. Eta nik nire kasuan, zuzenbidearen arloan behar nuen, lehenengo eta behin, oinarrizko formazio, esango nukenik ikasia, batez ere kultura, euskara, zibilizazioaren ikuspegitik, hori, eta horren bila joan nintzen Labairura. Oinarri horrek bizirik daude gaur egun ere. Bizirik, etniker bezalaxe. On Jose Miguel Barandiaranen ekimenez, etnografia ikerketak Euskal Herri osoan egiteko helburuarekin. Etniker Bizkaia, Labairuren babesean sortu zen 1972an, ikastegiaren sorreratik zuhaitzaren adar sendoenetarikoa da. Honezkero, Euskal Herri osoko 525 herritan egin dira galdeketak. Ikertzaile sarea sortu da eta metodologia bateratua sustraitu. Etniker da enkuesta baten izena, Barandiaren sortutako enkuesta baten izena, eta azken baten proiektu baten izena. Nik formatu dituen, gero, grupo etniker esaten zuenak, eta badien grupoik, provinzi goizan bat, haidina oandik elanean, da lehen gunean izan dugu, batzuekin bilera. Euskal herriko kultura eta ohiturak eta pentsamentua jasotzeko. Foto fijo bat, zer izen da Euskal Herria 20. mendea. 20. mendea izan da oso aldaketa handiak jaso izan dituen mende bat, ez? Batez ere eguneroko bizitzan, ez? Atlasa zehatidan garrantzitsua, garai bateko testigantzak jaso eta idatziz jarri. Euskal Herriko tradizioa ahozko izan da, eta ahozkotasun hori eten egin da 70. hamarkadan, ez? Gure informanteak oso zabar ziren. Danak edo gehienak 19. mendearen amaieran jaiota. Gaur nien imposible da lako informanteak okitea, eta eurekin hasi ginen batzen materialak orduko bizimoduari buruz. Eta egiten dena da ekarri korpus batera. Eta ez da foto fijo bat Euskal Herriko historiarena, historia politikoa edo historia ekonomikoarena, ez da hori. Da herriaren historia. Herriak nola bizitzen ziren, nola jaten zan. Hitzetan labur, eginetan luze, txiri-txiri, baina gelditu barik. Lehenengo pausoa batzea izan da. Horren ikerketa egitea hurrengo, eta herritik jasoriko jakintza berriro gizarteratzea ondoren. Hurrengo belaunaldiei transmisioa ziurtatzeko. Jardunbide hori hainbat arlotan gauzatu da. Euskal Biblioteka Labairuren sorreratik bertatik dator. Ikerketarako ezinbesteko zimendua eta lanabesa zelako. Euskal gaien gaineko materialak batzen dira hor. Literatura, historia, zuzenbidea, musika. 67.000 aletik gora ditu eta Euskal gaien aldizkari bildumarik aberatsenetarikoaren jabe da. Katalogo osoa sare bidez ikusgai dago. Liburuetan ez ezik, kartel, mapa eta grabatuetan ere oso ugaria da. Ikerketaren ondorioz argazki eta ikusentzunezko edukiak gero eta gehiago dira. 1989an Eusko Jaurlaritzak Euskal Bibliografia Ondare Zentro baliotsu aitormena eman zion Labairuren bibliotekari. Derioko udako ikastaroaren metodologia eta lana edatzeko asmoz, urtean zehar Bizkaiko eskualde gehienetan ikasturteak eratu ziren. Mailaz eta ikasgaiz ere ugaritzen eta egokitzen joan ziren.
metodologia gero eta landuagoa, programa gero eta zehatzagoak eta materialak ugariagoak. Jardunbide berarekin, azken urteotan euskalduntzea bultzatzeko aditu metodoa sortuta. 1985 aurrera, itzulpen zerbitzua eta itzultzaileak trebatzeko ikastaroak eratu dira. Gure hizkuntzatik mundura eta munduko hizkuntzetatik geurera. Dakigunetik ez dakigunera, hizkera bizitik hizkuntza idatzira, bizkaieratik batura. Horrek esan nahi du, dakigunetik ez dakigunera gaurko moduan ulertu behar dugula. Irakaskuntzarekin batera, ikerketa ere bultzatu dugu, gramatikan eta lexikografian berariaz. Horren ondorioz sortu dira jarraibide liburuak, bizkaiera idatzia arautzeko helburuaz ondu eta landuak. Ahozko erregistroei beti eman diegu aparteko balioa, Labairu hiztegia da horren erakusle ona. Gaur egun erreferentziako korpusa da euskal gizartean, 180.000 sarreratik gora dituena, eta Espainetatik paperera, sustraietatik horrietara, esamoldeen hiztegia. Hizkuntza batek bere literaturan du erregistrorik landuena. Horregatik du literaturak aparteko lekua euskararen ikaste prozesuan. Ahalegin berezia eginda autore klasikoak, zahar eta modernoagoak ezagutarazten eta gaurkotzen, sakabanaturiko edo erdigalduriko lanak batzen, idazle berriak bultzatzen, eta hori guztia gaurko irakurleen begietara hurbiltzen. Hainbat bilduma dira horren lekuko, Laratz, Sutondoan, Galburua, Jarein eta Jakina, Idatz eta Mintz aldizkaria. Ni hasi eta lasterrera abiatu zan baitxabe Idatz eta Mintz aldizkaria. Eta irakasle batek idazlan bat eskatuta argitaratu zan lehenengo alean, gero etorri zan Idatz eta Mintz literaturzarik eta arabe aurkeztu nintzen, eta zeo zelan Labairu bidelagun edo izan dut nire hasieretan. Ondarea, herri jakintza, herri literatura, herri kultura, hau da, herri bat bere kulturaren ikuspegitik ezagutzeko eta zabaltzeko gurariak hainbat eratako lanak eman ditu fruitutzat. Batzuk aipatzearren, Katuen testamentua, Oskorrirekin batera, Hiru trukuren diskoak, Urte sasoiak egitasmoa. Hartzailea nor den, transmisio euskarria halakoa erabiltzen da, gero eta gehiago teknologiak eskaintzen dituen bide berriak erabilita. Ez da bardin, ohitura bat deskribatu, hain egunetan egiten da hau, edo jatekoetan ohitura hau zegoen, edo hori erakustea bideo baten, ez da? Eta zelan izaten zen, eguen zuri? Eguen zuriko eguna, jangoikoa berak egina. Gaur egun dana da ikusentzutekoa, DVD-etan edo olako euskarrietan, naiz sarean. Balio anitzagoak direlako, sare bidez eta ustiagarriagoak direlako. Behintzat zabaldu egiten dutzu mundu osora. Aldan guztian aurre hartzeko. Alemaniara ontxe bertan saldu ditugu liburu batzuk, web bidez. Gizartearen erritmo berean egin du Labairuk bere bidea, landare eta arbolei ura eginez, etengabe kultura bizi berritzen. Zerbitzu osoa eskaintzen dugu. Erabilera plana, baina baita itzulpenak, eskolak, trebakuntza, hiztegi terminologikoak, ikerketa etnografikoak, zerbitzu osoa azken finean. Eta ondarearen arloan egin duguna da material desberdinen bidez, lehenaren eta orainaren arteko zubi bat eraiki. Itzultzailearen bi begiek ez ezik, lantalde guztiaren begiek begainbiratzen dutela lana, eta beti esaten da, bi begik baino gehiago lauki ikusten dutela. Eta hori da arrakastaren gakoetako bat. Eskaintzen dugun kalitatean dago. Hau da, guk gauza bat egiten dugunean ondo egiten dugu, ondo erantzuten dugu. Bezeroen premiak kontuan hartu eta gizarteak planteatzen dituen erronkei aurre egin.
beti be, zerbitzu moderno, kalidadeko eta sinesgarri eskainiz. Eta etorkizunari begira, erreferentziazko erakunde bat izaten jarraitu gure geunke. Eta batez bere arlo bitan, ahozko transmisioaren etenak itzi dauen utzunea beteten, hor behar izan handia dagoelako, eta gero, ahozko euskerean naturaltasunez erabiltzeko eredu baliagarriak eta egokiak emonez. Horixe izango da gure erronka. Hazia erenez, sustraiak euskarari lotuz, eta erne diren horriei erreparatuz bakarrik ohartuko gara, haiek jausitakoan berriak erneko direla atzera. Bai, bueno, hazia ez dakit nola izango, baina behintzat ematen hasia da, zerbait. Bueno, nire zabati txiki bezala ekarri eta zia, eta, bueno, ere indut, eta aida, kosetxa. Super ondo dolakoak esaten dira. Hori, azugarrek izan asmau. Horregatik, horren aurrean behar da euskera sendotu. Konplejuz bete eben, andra gizon asko, gure berbak erea, baldarra zabako. Zuete bazterretik papeletarako, bidea egin gendun euskararentzako. Ugal altxor handi bat daroa gulako. Ugan altxor handi bat daroa gulako. Sustraien arimatik horrien berdera, erakundetatik eta gizartera. Biharko egun sentia, jada hementxe da, gondu bidea eginaz, jateko aurrera. Labairu loratzeko, guztio batera. Labairu loratzeko, guztio batera. Eta orain, segi dezagun kultura loratzen. Segi dezagun euskaraz amets egiten. Ander Manterolak neure lehenengo idazlanak irakurri zitsuanian idatzeta mintzaldezkarizan, hasi jaten deitzen Madame Olerki. Eta deitura hori niri oso gustagarria eitzen jatan, ez madamaren kategoria gaitxik, baizik eta Olerki egintzarekin lotzen indualako. Hau da, Euskal Herri evangelizatzeko, ez da nahiko Euskaldunak maitatzea, Euskal Herria bera maitatu behar da. Azkenean baturaz egin dut, edo batura potroso baten, toiari, berak dauka erruaz, berak egiten dau nafarreraz edo, bueno. Bueno, danetarek azaldu dela. Bai, primeran, Bla, bla, bla. Bai, oso ondo. Eskerrik asko.